Faga da estatu mailako gidoilari elkarteen federazioa eta izan naiz Bruselasen ba Europa mailako gidoilarien federazioan ba hor bilera batzuk izan ditugu eta lehenengo saria eman dugu astelenan emantzan lehenengo saria Europako gidoilari onenari eman zitzaion saria Adam Priceri. Bera da Borgen telebistako serie famatuaren idazlea eta sortzailea eta hori astelenean eman zen eta gero bilerak izan ditugu ba pixkat lobby pixkat egiteko Europan ba gure Europako gidoilarion kondizioak eta hobetzeko, ez? Ba presio pixkat sartzen eta egur pixkat ematen. Eta baita ere oso goza interesgarria datorren urtean izango den Parisen izango den munduko gidoilarien konferentzia pixkat antolatzen ere ibili gara. Eta euskarak zenbateko lekua dauka? Ba, oso kaskarra, imaginatuko duzun bezala, 18 herrialde zeuden ordezkatuta eta bueno, ni nitzan bat bueno, estatu mailako elkarteak ordezkatzen, beraz bueno, euskara da oso parte txikia, baina bueno, hor gaude. Jakina bestalde Euskal Herriko Gidoilari Profesionalen Elkarteko juntan zaudela bai. Eta okeraz banago ere Euskal Zimenaren galan gidoionaren saria eman zenuten, banatu zenuten. Bai. Zein jaso du? Amamari eman genien, bueno, amama den gidoiari, noski eta gidoilariei Asier Altuna eta Telma Sanalek jaso zuten. Eta, bueno, argi dago gidoia oso sendoa dela eta batez ere lortzen dutelako gidoilariek hainbeste amesten duten gauza bat dela irudien bidez kontatzea historioa, ez? Eta egiten dute oso forma poetikoan eta benetan zinea maiuskulaz hori da, ez? Eta ja, ba, askok aipatzen dute eta noski ez dakite, nahiko argi dago, ez? Loreak bestelako filma baten ba bueno, maila berean jartzen kokatzen dutela, ez? Amama. Eta bueno, Altunak aurreratu zigun, hori bai, gidoien osaketa normalean bezalako izan zela, alegia asko berriatzen zutela, asko aldatzen zutela. Eta bar, eta hori ere normala izaten da, ezta? Oso normala eta beharrezkoa, esan edo, ba, sortzen astentzeanetik grabatzen astentzean momentu arte gidoi batek hainbat eta hainbat berridazketa behar ditu, bai, behar ditu, gaina nik uste oso osasungarria dela, ba bueno, hainbat gauza ba, askotan egiten dugu, ez? Gidoia alde batea utzi, beste gauza batzuk egiten hasi eta handik puska batetara berriz bueltatu ba, beste begi batzuekin ikusteko, ez? Egu gidoilariok izaten gara hortxe gure etxeko txokoan sartuta, ez? Gure munduan eta askotan ez dugu ikusten gauza asko, ez? Kanpotik beharrezkoa dana gidoi bat aurrera emateko. Amama ikusteko aukera izan duzu? Bai. Eta zer iruditu? Ba, nahi zoragarria iruditu zait. Ez da pelikula perfektua, badauka erdialdean edo nik uste muntai aldetik gidoi egintzen gauza bat esaten da azkarratera eta berandu sartu. Ez? Estena batean adibidez, hori garrantzitsua da. Eta nik faltan bota nuen pixka bat berandu isego ateratzea. Zeuden estena batzuk irutsitzen ezkitela moztu ziala oso azkarret, nahi eskatzen zidan barrutik pixkat gehiago, ez? Baina hori kenduta txarrada bada. Oso film zoragarria iruditu zitzaidan, kontatzen dena oso garrantzitsua delako, ez? Eta nik uste gai unibertsalak direla, naiz eta baserri, Euskal Herriko txoko bateko baserri batean gertatzen dena kontatu, esan nahi, hau Taiwaneko txabola batean gertatu izan balitz, ba, bueno, ba, berdin ulertuko genduke, ez? Hitz egiten da, ba, talka generazionaleaz, bueno, iragana versus etorkizuna edo oraina edo dena delakoa, eta, bueno, nik uste atzerrian ere oso ondo hartua izango dela. Izan ere, Twitterren eta sare sozialetan ikusten diren
ba, iruzkin asko eta, bueno, komentari asko... Zurrumilo asko ere. Zurrumilo asko egon da, bai, bai. Zarata pizkat ere. Bai, zarata asko, baina nik ikusi ditute inglesez idatzitako atzerritar batzuen komentarioak, eta ulertu dute, eta gustatu zaie, orduan, bueno, nik uste, igual etxean izango ditugula arazo gehiago atzerrian baino pelikula honekin. Eta zinemaldiko epaimaiak zure ustez emango dio sariren bat? Nik ustez baietz. Nik ustez baietz. Hasi da jendea bustitzen, eh? Behar dugu, eh? Nik ustez baietz, bai. Eta beste goz, eta bustiko naiz gehiago haindik. Nik ikusi dituan filmetatik, bueno, bi izan dira, bai, dozen erdi bat bakarrik ikusteko aukera izan dut, baina bi izan dira nahi asko impactatu nautenak, eta bat da Amama noski, eta bestea da Walls, Ormak, dokumental bat da, eta zinemira sarirako, bueno, irizar sarirako izen hartan dago, eta, bueno, badago tradizio txiki bat dokumentalek irabazteko sarian. Zinemiran saria, normalean, eman dizai egun. Ez da, nik uste dut, ni hor guztiko naiz, bai, ni dokumental zalean naiz, orduan, ba, bueno, hori edo, bueno, Amama ere, a ber, nik uste dut baietz, nik uste dut aurten esan dana hoia, justizia karmikoa gertatuko dela, lehen urtean hain plof gelditu ginen denok ez, loreak etzulako ezer jaso, eta uste eta urten, bueno, hasi da jasotzen Amama, eta, bueno, a ber, gehiago jasotzen dituen, sari gehiago. Pikadore ikusteko aukera izan duzu? Bai, ikusi nun, bai. Galdetu nahi duzu, zeren pelikula txikia da, gidoi txikia du, bisualki landua da, hemen, zure lagutaka nabarmendua izan da, asko azpimarratu dugu, gustatu zaigulako, baita niri ere, bide batez. Jakineko nuke zuri dute zaizun? Ba, bueno, nik ez nuen esperantza askorik film horrekin, ze trailerra ikusi nuen, eta ez zitzaidan gehiegi gustatu. Eta esan beharra daugat, uste nuena baino gehiago gustatu zitzaidala, uste dut gidoi aldetik zulo asko dauzkala, orduan, bueno, alde hortatik esan behar dut gidoia ez zitzaidala gustatu, baina izugarria da zuzendaritza, izugarria da, esan edo, horrik usten da potentzial bat bere lehenengo, Ben Sherrocken lehenengo lana da, eta bai, bueno, ikusten da, bueno, magia pixka dira. Ez dakitze gertatuko zaion, berari eta bere, bueno, ibilbide profesionalari, baina nik uste etorkizun handiko zinemagilea daukagula, ez? Eta aktoreak izugarri gustatu zitzaizkidan. Batez ere Joseba netzako deskubrimentu bat izan da, eta oso paperona egiten du, bai. Kinilan jarriko genioke zuzendari berriak saria? Bai, ez dakit hor jarriko dugu galdera ikur bat, bai. Zehatzago Amamak zerbait eramatea, zehatzago ere zinemira sailan Walshik, Harresiak filmari, asunetan dokumentalari sari ematea. Zein beste filmi ikusi ditutu? Sei ikusi dituzula epatu duzu? Bai, sei bat ikusi ditut. Guen ez nahi zubatuko. Sail ofizialetik solik Amama? Sail ofizialetik solik Amama, bai. Amama eta, bueno, gero, kuriositatez ikusi nun Felices 140, ze da Oskarrera dihoa, bueno, Oskarrera potentzialki jungo dan beste bat, ba, loreaken kompetizioa edo izango litzekera. Eta bestea, izendatuta duen bestea ikusita neukan, orduan ba... Nahi zuen ikusia ze lehiakide zeukan. Bai. Eta, bueno, nik esango nioke Moriarty tarrei esmokina prestatzen azteko. Bai, eh? Bai. Arizara asko guztitzen gaur, eh? Asko guztitzen, bai. Bai, eh? Dagoneko kinila bat baino gehiago kondo apuntatuko zu, zeren egia esan asko da. Bai. Bukatzeko, egun hauetan, dagoneko mentzago, ikusulatik bueltan, beste filmen bat ikusteko aukera izango duzulakoan pentsatzen dugu. Bai. Bereziki bada bat ikusi nahi duzuna? Bai, El Rey de la Habana ikusteko gogo asko dauket, eta Psikonautas ere. Ezaguna dut Pedro Rivero, eta badakite ze zorakeria marabillosoak egiten dituen, eta badaukat izugarrizko gogoa, bisualki oso potentea da, eta bai, gogoa daukat, bi horiek ikusteko izugarrizko gogoa daukat, bai. Eta horietako baten iruzkina egingo duzu zuzeurako? Bai, seguruenik, bai. Nik lehengo astean egin nuen iruzkinean, aipatu nituen dozen erdi bat film ikusteko gogoan euskanak, eta bueno, espero dut ikustea, eta komentatuko dugu, a ber, ze iritu zaiten, eta, bueno, ba,
aberze gustiko naiz berriz. Bai, gustiko naiz berriz. Bihar aterako da iruzkina. Bihar aterako da. Eta bukatzeko gauza asko egin duzu bada beste gauzen artean antzerki ekoizten bat ere bai. Bai. Eskutitzak bai. Izenekoa. Eskutitzak, bai. Bai. Labura salduta zeren ingurukoa da. Ba, eskutitzak da, Romeo eta Julietaren historia izango litzake, ba, ezinezkoa den amodio historia bat, gerra zibilean gertatzen da, eta da, ba, bueno, asko, Euskal Herriko familia askotan gertatu zena, ez? Neska familia frankista aberats baten alaba, eta mutila protagonista familia errepublikar baten semea, eta bueno, ba, maitemindu egiten dira eta ikusiko dugu antzezlanean zehar ba, nola zenbat traba pasatzen dituzten ba, bueno, bere maitasuna lortzeko edo ez lortzeko. Ba, zorterik honen apa dizugu. Azaroak zazpian estrenatuko dugu Azpeitian eta Donostian ere izango ditugu emanaldi pare bat eta beste leku batzuetan, sare sozialetan gaude eta... Bai, badakigu. Bai. Bai. Aktibo dugulago Itxasun Arandia sare sozialetan ere. Baiz askun, zorterik onena aipatu bezala proiektu honekin, bestelakoekin, Osasun Mentalak lagun diezazula zinema ikusterako orduan. Hori garrantzitsua. Eta...